Norrekarri gaurko egunean gure saiora galdetu diet nire lankidei eta hementxe jarri dizkidate proposamen desberdinak. Bani joa irakurtzea. A ber, lehen da bizikoa. A ber, filologo bat. Aukera ona, vale? Guagoaz beste baten bila. A ber, hemen. Idazle erotiko bat. Ona, oso ona. Ezin hobe. Ea hemen. Poesia idazten duen idazlea. Jope, beste idazlea, bale? A ber, ea hemen zetopatzen deun. Afrikar bat. Euskeraz jakin gaute du honek. Binga, bale? Jakin biharko gunea torri nahi badu. Eta bukatzeko eskaleratzaile bat. Ba, aukera guzti hauek ikusi ostean, Carlos Aretxabaleta etortzen zait burura. Bai, filologoa, idazlea, afrikarra eta eskalatzailea. Ez aldezu ezin izten? Itxoin pixkat. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Carlos Aretxabaleta, ongi etorri, zer moduz? Urtaskotako. Berdin, plazera handi bat hemen izatia. Hemen lankidek ez dute sinistu, eta agian ikuslen batek erez. Filologoa, idazle erotikoa, afrikarra, eskalatzailea, eta seguru zerbait daztuite zaitela gaina, ezta? Egila alda hori dan zehala. Bai, benetan. Bai, benetan, eta gauza gehiago ere bai? Bueno, sorpresan bat edo badau. Vale, sorpresa bat bai. Bueno, irrekitan gaude zautuko. Baina gaurkoan etorri zea liburu hau aurkestea, ezta? Hori ba. Zer topatuko dugu bertan? Bueno. Izarrak eta aitzak. Bai, hogei kontakizun labur, Euskal Herriko eskalatze eta mendizalen ingurukoak, eta bueno, bertan ere sorpresa piloa. Bikain. Zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, moldatuko nazabe. Moldatuko bea? Bai. Ba, ikusiko zuen, errezeta bat ingo deu, Turkia aldekua, han inguru hartakua, eta aldi berian ondo pasa, eta ontaz gain galdera gehiengo izizute bai. Ados? Ados, ba. Adi lagunak saio paregabia datorreta. Bueno, lagunak eta Carlos, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan errezeta goiteko garean. Da, alberginia eta gaztaz betetako boreka. Boreka da, zer da? Ingo deuna da, hemen dazkaun osagai guztiak, azteko eta behin, barazkik ondo goxatu lapikuan, bertara irugi jarra bota, baitare alberginia, dana puxketetan, ondo goxatu, botako deu zia zerbak, eta gaztak azkenengo bukaeran, baitare goxatuko deu, eta zeingo deu, hemen dakau filo orea luzatuko deu, hemen hiru puxketa daude, hirura jarriko ditugu, bata bestian onduan, gurin pixkatekin peatuko ditugu, eta ingo deuna da, hemen prestatu deun nazketa barruan jarri. Kiribildu ingo deu, eta kiribildu ostian, hemen barruan jarriko deu, ensaimadagat izango bazan bezala. Hola, bueltaka hasita, bueltaka, eta bukaeraino. Gio zeingo jau, gurin pixkat eman berrize, eta labian bukatuko dugu. Vale? Baina, lagungarri, ingo diuna da, saltxa bat barrengorrina. Barrengorrikin zeingo dugu, beti bezala saltxa bat ingo dugu, baitale, barazkik ondo goxatu lapikuan, barrengorri pixka garbitu, pusketetanin, bertara gota, gero gotako jau, ardo zurila, eta hoi dena ondo zukaldatuta daunean, botako dio esne gaina, goxatzen utzi pixka, eta gengo dugu birrindu, iragatzi, eta plateran onduan jarriko dugu lagungarri bezala. Ados? Zoragarri. Zoragarri, bikain, ezin hobe. Bueno, lana banatuko ditugu, azteko eta behin. Bueno, bi barazkikin hasiko gabitu. Nire hasiko naiz baitare baratzu eta tipulakin hemen sartai baten goxatzen, eta zu bestalde berdin jungo zea, bale? Konforme. Hemen dikan lau ale hartuko dituzu, bale? Ondo zuritu, txikitu, ez da bihar txiki-txikizak, geho birrindu ingo deudana, bale? Orduan ez da okudo ikan. Bale, eta esan bezala, ni hasiko naiz, borekan barrukaldia prestatzen. Bueno, eta aldi berian, kontatu behar diguzu, bueno,
Liburua, ze gauza eharra, ez da? Zenbat esan dezu, zenbat eskalatzaileen historiak daude? 18 Eskalatzaile eta mendizale esango genuke, ez da? 20 mendizale. 20 mendizale. Bai. Ze topatuko dugu zehazki bertan? Bai, nik eureri eskatu nontzien ezak onduteko hainbeste euren lorpen individualetan, gehienak ezagunek dire. Vale. Orduen eskatu nontzien, beren beregi, igual pasadizo, politen bat, gogoan edo bihotzean gortako batan bat, berezien bat, celebreak aso, eta bueno, apurke, horrik pistak emonda, apurke, ez dakit, historiak bilduten joan nintzen. Bale, zer daude, atal desberdinetan zailkatuta, bakoitzak bere atala daka, o dana liburu bat indezu guztiakin, edo? Atalka dago, bakoitzari, pertsonaia bakoitzari eskaini dotzete bere ataltxue, eta bueno, sakondu dut apur bete bere historiotxuen. Pizka borobil dezu, pizka fikzio puntxu txiki basartu diozu, o da benetan behaiek esan bezala? A ber, dana dire, dinot, oinarrien dana dire benetan gertatutakoak, baina batzuten, idazleak orrastu iten dauz historio. Meritua eurena da, enoakiek entzean meritua, eurena da. Vale. Eta, adibide bat jartzea arren, edo zein topatuko deu, ze mendizale, zeintzuk agertuko dira bertan? Bitu, Pau Anaiak, Edurne Pasaban, Alex Txikon, Alberto Iñurrategi, eta gero beste batzuk iratian da gero beste batzuk igual hurbilagoak direnak, nigandik edo urrau egon direnak, Iñaki Marko, bera bezu kaldari, Itziar Zabala, Imanola Mundarain, horrik igual gau nire eskualdekoak direalako, Imanol kendute. Eta bueno, bai, lan... Zure eskualdekoa, baina horiek afrikarrak aldia, o... Horrek ez. Pentsetan dut, liburuen afrikarrarik ez dago momentuz. Bueno, hoi bestia, zu orduan ze eskualdekoa zea, zu bizkaitarra zea, ez da? Bueno... Ni leku askotakoa naz. Leku askotakoa, bueno, hasi hemen afrikarra zea, nungoa zea zehazki. Bueno, jaioa Ruandan. Ruandan jaiota? Nola izan zan hori? Bigitu. Nire gurasoak, aite ama, medikuta erizaina dire, eta 80. hamarkadan, apostu egin zeurien 3. mundure joateko, bertan beharra iteko. Eta Afrikak lehenagotik egon zirean, bata Alto Voltan eta bestea inguruko herriren baten, eta esan zeuri, segaitik eskoa zara gure abentura propioa biziten, da bide batez laguntan. Eta antxik Afrikako... Eta antxik jaio zina. Hanai gehiago dazkazu, bertan jaiotakoak ebai, edo bakarra zea, edo... Bueno, badekot lagun bet, egoizuetarra, eta... Zuzeu, hanai gehiago dazkazu, bertan jaiotakoak ebai, edo... Ez, ni arrabea hemen jaio zan. Zure arrabea hemen jaio zan, vale. Ondo. Orduan oso gazte torre zinan, bueltan, ez da? Bai, urte bigez. Bi urte txokin, ja bueltan zinan. Bai, hori da. Ados. Zoze oroitzen zeango zerbait, gutxi kontatu zeizuena? Bideoak eta ikusite, eta, gauze kontaute, eta egia da nire gurasoek harremana gorde deuriela hango jenteagaz, eta orduen, Eta juntzea area noiz o noiz? Ez, Senegalera eta Gambiara bai, baina araz horitzarrez, aukerarik ez dut aukin. Oaindik ez da? Oaingoz ez. Hori ba. Bikain. Bueno, eta gero hemen, Bizkaian nun bizizea? Galdakon bizine zuen. Galdakon bizizea, bale? Bai, Galdakan. Bikain. Bueno, eta Carlos, bakizu, Carlos, aretxabaleta zehala, eta gero txapel ez izen bezala, txapelekin ezagutzen zea. Bai. Zeratik handa txapel? Bueno, 15 urtegaz, Eskoziara joan nintzen ingelesa ikizten. Bai. Ingeles askorik enauen ikizi. Vale. Baina lagun asko inauzen. Vale. Eta gara horretan, txapelpunk izeneko musika taldean sale amorratuan nintzen. Vale. Eta, batzin hauen Eskoziarrit pasea behar nintzela txapelpunken kamiseteagaz, da txapel bategaz buruen. Eta orduen, han egin netu zen lagunek, ifini hostien zizen hori, eta kitu. Eta ordutik aurrera txapel, edatu zen. Eta betiako txapel. Bai. Boltu, nik itxasontzi bat egin un txapel deitze zana. Bai. Bizkaitar bat erosin nion. Bai. Bigitu. Zan barko bat, arrantza barko bat, txikitsua, baino txapela zegan. Topa deitzen dana txapela bat zegan, da txapel deitze zan. Begitu. Bai, han erosin un getxon. Begira, bitu. Eta eukinun, 6 urte hola eukinun, guan jakendu inun, eta gero belauntzi ekarren. Bai. Dotoreago, igual. Dotoreago.
Bai, gero arrantzaitea aitan barkoakin juten naiz, eta gero, belauntzin ibiltzean eriakin. Plazerrat, belantzien. Bai, plazerra galanta. Ona, txapel, ze izen polita, teixakin izango da, ez da? Bai, teixa hasi dazten dut, bai. Hola, zain, itxasuntzeko izena ere, bai. Ona. Eta orduan txapel betirako ja, ez da? Eta liburutan bai jartzen duzu txapel bezala, edo... Bai, penea moten dozte, ez da? Kenduteak nire, ez dakit, niretzat hartu dut, edo, bai, moten dozte peneak kenduteak nire izikerean parte da, bai? Bai, dudi gabe. Ondo. Bueno, eta liburura bueltatuz. Zein dia bertan gehien harritu izuen bizipenak edo hola kontakizun berezien bat? Danak dire, guztiek dekie zeuzer berezie, benetan horretan alegindu nintzen, guztieri tiritu nontzien, historio nahiko txubildu neuzen, eta gero euren artean, askotan, inbari zinaben aukeraketea. Ostras, edurne pasabanenak asko harritu ninduan. Zein kontau zizun? 21 urteko edurne agertan da liburuen, 21 urte auki zitu zenean, eta, bueno, kasualidadea, Himalaian egoan, Everesteko alderdi, ipar alderdieri ekin gurean, eta enoa kontetan dana, baina kontu da, zelan bueltauzan handik. Zelan bueltauzan, bera bakarrik, Everesten ipar hormatik, Tolosara hartio. Eta, ostras, harritu... Osea, jun, da igotzia baino, buelta izan zan, zera, celebrio. Askotan ez da, dinot, eta Alex Txikonek, Txikon Alex beha gertan da liburuen, askotan ez da igotea baizik eta bueltea. Bai, Bai, horrek kostetan dau, edo kostetan dau gehien. Eta buelta ze zentzukin, buelta egin, zeratik, buelta ze hartuko du egazkina eta bueltatu. Baina zer da, buelta, menditi bera geiztia edo... Bidea. Bai, atzera, egindako bidea desegitea askotan ez da erraza iziten. Fizikoki oso gorra dalako, eta bertan, guk gure eskualdean esaten dugu moduen, komeriek, ez da? Osa, edurnek hor, komeriek bizi izitu zen bueltea aiteko oso osoan. Horrek asko harritu ninduan. Da oso ondo pasen hauen bebai, jake sukaldatuten gabizen, ekaitz maizegaz. Ekaitzegaz, batu gintzezanan lagun baten etxetxuen alaitzan, agurainetik nahiko gertu, eta engindun pistoa. Baserritik hartutako hortuariekaz, eta barazkiekaz, eta egun horretan, askorik eskindun bazkaldu, sagardo piloa edan ginduleko. Baina, oin etorri jatak ordure, ez da? Eta bertan bizi zindekoak, ez dakit, pentsetan dut egun horretan lagun betiri bazin hauela, benetan. Ona. Claro, holako elkarrizketak dituzunean, da holako gauzak gertuak kontatzizkizunean, azkenian amistari egitea ere, ez da? Bai, gero noperak ifinten dauz, mugak, ez da? Dinot, protagonista guztiekaz ez dut lortu konplizidade berbera. Bai, askogaz, bai, lortu dut. Behin idatzita gero, beak kontatuta gero kontua, zuk behi berrerak usten diozu. Balekua da, edo... Bai, bestela arrisku edau. Eta baten bate zuzendu arazi dizu zerbait. Bai, zuzendu barik, igual iradokizunen bat, igual esan, hau esan izin nolan, edo, hau holan esan izin, baina emongotxet buelta bat. Ia aldatu aldodan zeuzer, venga, txapel, aurrera, guztetan jata. Askotan iradokizunek iziten dire. Ekaitzek adibidez bai iosten aldatu azo zeuzen. Baina, hori enoa kontetan. Karo, sagardo asko entzen duten da. Hori sagardo lan. Amalau botilla kaskorako emoten debria. Bueno, lagunak, hemen txeitzen da bagoaz, Txerrek etxarrak aurreaka. Beitu hemen, barazkitxok itxura pixkat hartu dute, irugilarra botako deu, bueltatxo batzuk eman, eta gero bai, alberdina botako dio, eta gainuntzeko osagaiak. Hemen, baratzuria zuritutakak, eta guantxe tipulina botako dugunea, erreportaia ikusten duen bitartian, ados? Bai, ados. Ikusiko zuen, hemen txe Donostira jungo gea, antiguon dao, eta ezautuko denda ekologiko bat. Ikusiko zuen ze gauza ederra. Guazen bertara. Kaixo, gugea Josean eta Marian, eta gaur gaude Donostien Antigoko auzoan, gure proiektua aurkezteko, Biobizi. Senarrak eta bilek, Joseanek eta bilek, betidanik izan genuen ilusioa gure kabuz zerbait hileko. Eta egia esan, inoiz ez gundun pentsatuko olako zerbaitetan bihurtuko zanik, ze gu konsumitzaile bezala betidanik izan gea
produktu ekologikoen eta konsumitzaileek, baina inoiz ez genuen pentsatuko horretaz bizitzea. Biobizi jaio zan pandemiko garaian, inoiz baino gehiago beharra sentitu genuen mezu baikor bat eta itxaropentsu bat zabaltzeko. Aukera bat egunerokotasuneko bizitzan gure zaintza gehixo behidatzeko. Gure proiektua ez belar den da, ez dietetika den da. Gurea da supermerkatu ekologiko bat. Azkenean supermerkatuak ematen duen aukera dalako egunerokotasunean konsumoa iteko produktua dauzkagu. Egunero erabili ditzakegun produktuak eta denetako dauzkagun produktuak garbitasuneak ere badauzkagu. Orduan, biobizi da hoi, supermerkatua, guain arte ezagutu ditugunak bezala, baino ekologikoan, produktu osasungarritan. Produktu ekologikoen ingurun daun mitoa edo egiare baiz, egia da produktu asko, betiko produktua baino garestigoak diala, hoi ezin dugu ukatu. Baino gure mezua da bizimodu hau aigea saiesten beste produktu asko, elikagaiak ez dianak. Orduan, produktu ekologikoak, produktu naturalak erosteko garaian, produktu garistixegoa erosten aigea, batzutan ez beti, baino osasuneako asko zobeak, elikagaiak osotasunean. Gure dendan daukagu bai freskoa, hau da barazki eta frutak, graneleko produktuak, aukera zabala, eta gero enbasatuak. Horretaz aparte daukagu haragia ere, haragi ekologikoa, bertako ganaduana, hau da Irungo baserri bateko haragia. Produktu freskoan, aldan neurrin behintzat saiatzen gea inguruko baserritako eta inguruko baratzetako produktua ekartzen. Baita granelekotan ere, ez da beti posible, baina aukera daukagun guztitan bertako produktua lantzen dugu. Eta enbasatuetan ebe, noski. Bertako produktuetatik eta aparte, dauzkagu beste produktu batzuk, orientaleko produktuak, miso, kuzu, meboshi, kukitxa, eta hauek sukaldatzeko aparte erabiltzen dira produktu terapeutiko bezala. Eta dira oso produktu interesgarrik. Hemen kasu bat baino gehiago gertatu zaigu ja, jendeak ezautze ez zituen pertsonak erabilita gero harrituta gelditu dianak ze onuragarrik dian ikusita. Dendaz gain, denbora aurrea dijoan neurrin, osatzen saiatzen egea zenbait ekintzekin. Oantxe adibidez, reiki aukera daukagu gure lokalean, eta baita tarteka sukaldaritza kurtsoak ere. Bueno, gure proiektua gustatu zaizuelakoan, hemen txegeatze geha zuen zai, Ainoa, Josean eta ni, eta Arantxa Atzaldetako lankidea, Biobizin, gure dendan, Matia kalean, Antiguon, Donostin. Eskerrik asko, agur! Hau pairukote eta gora zuen filosofia, ze gauza ona, hola, denda ekologikoa eta dana ekologikoa eta egia esan. Gutzako ona, lurrantzako ona eta munduantzako ona. Horrela jarraitu eta alde zuen neurrian animatu olako lekutan erostea zeatikan onura asko ekartzitu. Bai, benetan be. Bera esan duen bezala, patrikan batzutan pixka garestu izatea, baina pixka torrek merezidu da. Merezidu. Azkoz vitamina gehiago hartzitu duta. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Beitu hemen, irugilarra tipula eta batzu jakin ze txukuna idan jartzen, bertan alberginia botako dugu, eta gero gainuntzeko osagaiak. Eta hemen, zukun gozea barrengorri garbitzen, eta bertan jartzen, bale? Beitu, emango zu papel pusketa bat, bale, nahikoa, gehiagi baino, bestela gero papelare puskatu itea. Eta hauek, betu ingozuna da, txortena pixka kendu. Eta, bueno, pixka balin badaka hola, labanak bai kentzei oso pixkat. Eta listo, baina gero hemen igual pixkat, hola, lokatu pixka gelditzen bada, papelakin, ezetasunakin, txak. Hola, pasatzei oso pixkat. Eta listo uste ditugu. Eta gero ditituzu hola, erditikan. Eta beste lago bost pusketetan, eta hemen goxatzen jarriko ditugu, bale? Konforme. Venga, hau zure kontu, hemen papela, pixkatur gehiago jarriko izut, eta bagoaz txerrek etxarga. Oso ondo, eta ni esan bezala, barrukaldeakin jugu naiz. Gure gaurko pastel berezionen barrukaldeakin. Eta alberninia txikitu eta bertara botako elauki txikitan. Bale, zuri gaio hartukoet, azala kentzeko, eta bagoaz. Bueno, ibili geha liburuakin gora bera, zeu alde txilika hor. Bueno, azala. Azala. Azala polita da. Zedotoria dan, Benetan, bai. Zenek ilustratua da, edo nola... Elia Zurmendik, hori aitortu behot izin zela nire kapritxue, eta eskatu nontzen, artista oneri, Donostiarra, bera, eta pentsetan dut, kriston lan egiten dauela,
Eta, bueno, hemendik besarka handi beteliri. Ona. Eta, zer da, aurrenengo aldiz beak induna zure liburutan lana, edo... Bai. Berak beste behar batzuk iten dauz, erakustaldiek, esposizioak iten dauz, eta aditue da mendiak ilustratzen, mendi ilustrazioak iten, horretan da aditue. Orduan ezin bezi joan zure liburuan parte hartzeko, ez da? Bai, nik eskatu nontzen da, pentsetan dut mesede handi egituztela. Bikain. Bueno, eta gero, liburu honen etekinak, bai, bideratuta dijoaz... Bai, Iñaki Otxoa de Olza Fundaziora, hau de Sos Himalaya Fundaziora, eta, bueno, horren inguruen esan behot, argi haukin nauela, zeuzer gure nauelain diru egaz, askotan esaten doda moduen, aberatzen az. Dana sobran dakao. Beharra, osasune, familia ederra, gehorik ez dut behar. Da oso-osoan ebatzi nauen, nik horren beharrik ez deko, eta askorik ezpadabe, behon deitziela, eta, Iñaki Otxoak behar politein zauen, alpinista, Nafarroako Iruñerriko alpinista, zoritzarrez hile izan, Annapurnan, bere ametsa edo izan, hor Nepalen sortutea proiektu solidario bat. Askotan esaten da, ez da, Himalaiara goaz, argazkiek ekarri esperientziak bete, ez da motxilan, baina zer itxiten duguan. Gauza gitxi. Dudi gabe. Gauza gutxi, eta askotan zaborra, eta historik, eta... Ondakinak, eta azkenian oidana kudeatu inbiar da, ez da? Askotan behaiek ez daude antolatuta olako gauza kudeatzeko, ez da? Jute garea marea bat bezala, eta... Eta ez dugu batuten geurea, eta badabiz behar politeiten, umez ustegia, eskolea, ospitalea... Ze ona. Mil esker, indekena gatika, mil esker. Bueno, baina, honen aurretik ere, liburu gehiago idatzitakoa zea, ez da? Bai. Kontatu pixka zer liburu bilduma dakazun, eta idazle lanak zein izan dian. Bai, tire, nire ibilbidea oso apala da, gurutezan. Baina, oin dela urte batzuk, 2016an sortu nauen lagun batzuk ez, poesia liburuet. Gure kasa, gure konture, inoren laguntza barik, eta oso abentura polite izin zen. Nekosoa, gogorra izin zelako, baina polite, eta izin zen poesia ilustratue. Nik eta beste lagun batek poemak idatzi egin duzen, eta gero beste lagun batek egin zituzen marrazkiek, ilustrazioak. Eta handik eta denpora batera, ez dakit zelan, baina sartu nintzen oso-osoan errelatu erotikoen munduen. Eta errelatu erotikoen munduen, ibiliten hau, eta argitaratu nauen elkarregaz liburutxu, Sexua. Sexua. Sex da zehazki, zetopatuko dugu liburu hortan. Bueno, berba jokoa, sexu apurbet, sua, barruko grinek, garra, eta, pentsetan dut historio desberdinek hartuten dauzela, eta ikuspegi desberdinek. Eta nolatan sartu zinean historio hortan, zertzen dukan, bikotekin zerbaitola, o amodio berezin bat eukizen duen, edo nolatan etorritza izan hori burura? Egiezan, ondela urte batzuk hartu nagoen poema bat, edo denak deko bere azalpena, hartu nagoen poema bat, apurbet, lizuntzu bezana, eta hortik errelatu bet sortu nagoen, errelatu erotikoa. Ez dakizegaitik, ez jo estezu galdetu zerba, eta orkestu nintzen arratieko lehiaketa batera. Eta, irabazle orde suertau nintzen, eta hortik aurrera, pitike, batzin nauen nire urratzak emotea mundu horretan. Ez dakit horretan jeioa edo nintzen edo ez, baina, moldatzen nintzen. Orduen pitike hasi nintzen horren inguren idazten. Ona. Eta zer topatuko da liburutan? Bitxika, baina ez dakit, pentsetan dut, historioak celebreak dire, ez da? Gurizin hauen topau... Zuk asmatutakoak dira historioak, edo? Bai. Batzutan baten bati entzundakoak, edo, bai. Zaizuna gustatzen esan dezu, hau berezia, hau beste batena da, eta hau beste batena da. Hau niri etxata pasau, ez da egie, edo niri etxata pasau. Historia politek dire, dinote gazteek lehiduteko modukoak, ganera gazte literaturen barruen sartute da, oso liburu fina. Eta historio txiki asko daude, o ze topatuko dugu bai, amabi bat historiotxo, eta bai, hori Eta historion bat aurreatzeko guri, zer bai kontatzeko? Akorduen dekot, euskaltegi munduen, asko sakon dute, baina euskaltegi munduen, euskara ikisteaz aparte, trinkotxeak behiten dire, ez da batzuten, egiten dira barnetegiek, eta
Bueno, pues barnetegi, danok dakigu euskerak badekola zerbait magikoa. Eta barnetegietan denbora asko pasetan da, ez da, barruen. Dinot, hor murgildute osoan, praktika, mintza praktikoa. Hor badau protagonistatxu historio baten, badoana ber irakasleak gana eta esaten dutzena. Joder, nik urret ligatu honegaz. Eta irakasleak esaten dutze. Bueno, ikin bihotzek ika. Ika inberdio. Ika inbiotzek. Gertu laguntasun hori. Ika inbiotzek. Da ika, joder, ika base gatza gainera neskan ika nik ez diat menperatzen. Bueno, balegin duko nauk. Eta azkenean, neska kasurik ez, bestea, eta, bueno, pues, asko begea bezin dut aurreratu. Baina, irakasleak askotan, jeiogoak izeten dire, irakasleak... Ni uste irakasleak tabernariak bezala dana ikusten du, ez da? Segertatzen nahi da, noa beira hon... Eta soliegoak iziten dire askotan ikasleak baino. Gerra askotan ibilite dauzelako. Orduan, bueno, hor badauz kontau. Bai. Ona, eta guen irakaslea aipatzen dezula, irakasle basea, ez da? Zeu? Bai, Arrigorriagako institutuen. Vale. Ze irakasten dek bertan? Zera, Euskara eta literatura. Eta literatura unibertsala urton be. Vale. Eta literatura unibertsalan artean zer desberdintasun dago? Bueno, literatura unibertsalean lantzean doguz klasikoak, urotezan aintzinaro klasikotik, bai, Mesopotamian garaiko zer horretatik, Grezia, Erroma, bai, Ingalaterrako literatura, eta hortik aurrera garaikidera bai, munduko literaturarik esanguratzuenak, edo, bai, autorerik esanguratzuenak esan daigun, eta Euskara eta literaturan, gramatika, bai, nire ikasleak apur beterne gaute dauz, gramatikako azterketa indoguleko, eta, bueno, hori ez da iziten nahin gustagarri esan daigun. Ire bai kontuatzea izein dagoen zertan, ozein dagoen adi, ozein dagoen albokoan adi, edo... Ni, Joseba, ikaslea izin nok, bai? Eta orduen nik horrik gauze guztiek baieki esat. Bai. Nahi gabe kontuatzea izordu. Nahi gabe. Eta adibidez, ze desberdintasun dagoen gure literatura o kanpoko literatura? Ze erakusten dezu? Nola erakusten dezu hori? Bueno, a ber, gure literaturan inguruen egiesan, bueno, batxiergoan, nik aurtone batxiergoan emoten dut batez be, eta batxiergoan, apur betistu bilten gara denbora aldeti, selektibidaderako preparau behar dugu zelako, orduen, ez dugu lantzean euskal literatura gureko geunkean beste, bai? Beste testu inguru batzuetan, eskualde batzuetan, aukera gehiago dau. Baina literatura ganean klasikoak lantzean doguz, garaikideak, eta hori, zer izen lehi hori, adibidez, jakitea nori izin zan Bernarte Txepare, nori izin zen Azular, apur beta itzindariak, eta gero bebai, zelan ez, erakutsi bebai nor den zorionez gaur egun be, Joseba Sarrinandia, Kirmen Uribe, Usu Alberdi, Katix Agirre, Carmele Jaio, nortzu bidean, eta ze testu bota. Eta zeiten duen bakoitzak, o nondikan nola... Bai, euren ibilbidea, eta, bueno, apur beto oinarri horrik ezetu, euri bai animau idaztera, aldan neurrien, lehiaketetan parte hartzean. Bai, hor beti daude, gu ikastolan egiten genitun, ez da? Puin lehiaketak eta hor beti... Bai, Euskara taldean alegin duten gara, hori bultzatuten bai. Polita iziten da. Ondela urte batzuk, Emoskuen... Oia botatzen hasiko niz horrea, Bai, gero azkenengo bilatak eskasunian bota eta listo. Emoskuen saritxu bet, hainbeste ikasle agindute harren, eta animetute harren... Idaztera, edo lehiaketan parte hartzen. Beste sari bate bai, hor? Bueno, niri ez, institutuari. Vale. Niri behar bada sarie, astune izite harren. Astune izate harren, bueno, izan inbiarra batzutan da. Astune izite harren, hori bai, astune banaz. Ondo. Bueno, eta, gero, mikroipuinak ere idatzitakoa zea, ez da? Zer da mikroipuin bat? Mikroipuinen... Mikro txikia, alegia, ez da? Bai. Mikroipuinen ezaugarretarikoa da, bat da, oso tarte txikien, edo izki egitxigez, idaztea zeuser, zentzuzkoa, mamiduna, zuk dinosu moduen, zeuser transmitidu aldauena. Egun berbatan gakaso, edo batzuten Twitterren bitartez bai. 120 berbatan, edo izkitan, aberria zer dozun posibli idaztea. Eta mikroipuin hauek, idazlanak edo argitaratzen dira liburu bezala edo nun topatzen dira? Mikroipuinak pentsetan dut gehau ikusten direla lehiaketatan. Eta bai, argitaratuten dire, baina gehau lehiaketan ostean. Gurotezan, ez da osoikoa liburu den da batera joatea eta esatea, haizu, liburu bet mikroipuinena. Ipuin laburre, beti existidu izin dire, ez da? Eta euskal literaturan badauz ipuin laburrak. Baina ipuin labur batek haukin aldauz 2-3 horri, akaso.
eta mikroipuin batek, 100 berban artean, noperak ifinten daun muga. Eta gaur egun adibidez ipuntxo horiek ere o telefonoen ikusi aldia, edo sare sozialetan, o ez dakit, edo... Sare sozialetan, pentsetan dut, gurot esan, nik inoz idatzi izindo da zanean, traola jarri, haude traola eta mikroipuinak. Eta segurantzean, sare sozialetan hor, bote prontoan urtengo direla... Zudakazu hemen mikroipuin bat zukindakoa, irakurtzeko guri, edo gogoratzea buruz, edo... Buruz ez, gatza da topet, baina, bueno, badekote, batan bat badekot. Eta nundakak? Mugikorrean. Mugikorrean gainien aldakak? Ala da menean, bai. Hartu gonta, ni bitartean honi bi buelta mango jot, eta karri, eta irakurri guri mikroipuntxo bat. Eta zertaz zibiltzezea idazten mikroipuinak, zerrena izate, edo zein gaiek topa dezakegu bertan? Bai, noperak ifinten daue mugea, gurotesan. Batzuten, hori oikoa iziten da mikroipuinetan, emoten dotzue sarrerea. Haude, lehenako lau berbak. Gaia, bertxotan bezala? Bai. Gaia, aurrenengo hitzak ematizkizue? Edo, bai, lehenengo lau berbak, eta lau berba horrik aldotzue gauze bat iradoki edo beste bat. Orduen, bueno, polite da. Eta batzuk alde batak aguten dira, bestia besteaka, eta bakoitza bere bidea idatzeu. Eta askotan, iribazlea iziten dan ipuin horren azkeneko lau berbak, ibilten dire, urrongo lehiaketarako oinarri moda. Bale. Kurioso, kurioso, polita. Bai, dinamikoa, ere bai, ez da? Ba, mendekote, ondela urte batzuk idatzi nauen bat, eta, bueno, basauriko hitzerdiko kontaketak, holan gehitzean dutzi lehiaketari, hitzerdiko kontaketak, eta dino, holako zea da, keak adina urte dituen emakume zahar baten jarduna. Basoan, lurretik botata aurkitzen dituen hitzak batzen ditu gauero. Sasiko masustarik helduenak, baino bigunagoak direlakoan. Edo taperretxikoak bailiran, Aztamuka, zuaitzen magaletik, mendizalei eroritako hitz onduak emeki astiro jasotzen ditu. Eguzkia hilorduko, basoko musdeak tentuz askatzen ditu paperbolak agudo. Tximistak baino agudoago, bere gordelekuan barrena irakurtzeko. Ibiltariek galdutako 1000 sekretu gordetzen dituztelakoan. Gero, kontu handiz altzorren kutzan gorde, hoi ditu. Urregorria direlakoan. Beste batzuetan ordea denboraren poderioz, basoko horbelean sustraitutako hitzak errotik atera, klak. Kolpe hotz batean moztu, estiki biribilkatu, ahora eraman eta berba biribilguari zua ematen dio. Halakoetan bakean dago gure basanderea. Azkea baita, estia bezain gozoak diren hitzak erretzean. Sutsakurrak sortuko dituelakoan. Poesia emati, Oposia da, oposia bezala... Bai, bueno, hor bakotxak jokatuten dauz bere kartak. Ona. Eta ni, bai, bolita. Enazen ez oso, dinot, enau sartuta novela munduen, ipuin, nire terreno eda, dire, zer laburrak. Ona. Laburrak, baino... Bai, gogorrak. Ona. Arratien, bueno, ez naz arratiekoa, baina arratiko txateko eta espaldi honeri burue, arratien dau ezaera bat. Arratiko txekorra txikie, baina gogorra. Hori, bueno, ipuinek, horren estiloan. Txikie, baina mamillakin. Aukinde idila mamie. Ona. Bueno, launak, hementxe, ikusi zuen bezala, filo orean barruan sartzeko betegarria, indeu, listo dakau. Bestalde ere hemen, barrengurri goxatzen utziko ditugu, eta ondoren ningo diuna da. Ez negaina bota, birrindu iragatzi, eta guztiz prestatu. Eta bitarten jungo gea, Kairos kafetegira, ados? Eta bertan zerbait, goxo prestatu dugu. Guazen area, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, Alasne eta Elaia Fabrika izpagea, hau da Kairos kafetegia Lasarte horian, eta nahi badezue goazen barrura eta horrela ikus dezatzuen dauzkagun gauza guztiak. Kairos taberna ireki genuen duela urte bat, eta hemen lan egiten dugu Aizpa eta biok. Gu duela 10 urte dorrela elkarrekin egin genuen lana, okindegi bat genuen, eta esperientzia oso polita izan zen, biak batera lan egitea. Orduan, hori genuen barruan, sukaldaritza da gure pasioa, eta hau zen amets bat bezala, baina bizitzagatik eta ezin genuen, eta iritsi zen momentuan, non esaten den bezala astroak alineatu zian, eta hortik jaio zen Kairos. Eta horregatik dator izena.
Ze kairos hitz greko bat da, eta esan nahi du, cuando lugar y momento oportuno, osea, une berezi bat sortzen danean. Orduan, horregatik aukeratu genuen kairos izena gure ametsa egiteko. Kairosera hurbiltzen zareten guztiok aurkituko dezutena dira gosariak eta meriendak momentuz. Gure sukaldea, etxeko sukaldea da, guk egiten dugu dena, gozo guztiak, tostadan elaborazio guztiak, dena guk egiten dugu. Eta gainera, gauz bat aurreratuko dizuegu, eta laster asko geha ebai afariekin kairosen, ze jendea eskatzen digu gehiago, eta hasiko geha gehiago ematen. Oso pozik gaude, ze daukagu bezeroak, 12 urtetikan etortzen diala gofreak meriendatzea, ere bai dago jende gaztea, jende zarra, eta eskedakagu publiko oso desberdina. Orduan hori oso polita da. Arrakastatuen produktua normalean tostadak dira, hasi ginen gutxi batzuekin, eta karta haundituz eta haundituz doa. Veganoak daude, glutena gabeko aukera asko ditugu, jendea dator zeliakiarekin eta hola. Eta orduan hori da gehien eskatzen dena. Egia da, tortilla patata pilo bat eskatzen ari da. Orduan, ez dakigu, momentuz oso pozik eta ikusten, aber ze etortzen dan. Kairosen historia badakizue, orain nire aizparekin utziko zaituzte, eta bera egingo dizue arrakasta daukan tostada bat. Da, egiten dugu tostada bat kalabazarekin eta idiazabal gaztarekin dagoela oso goxua. Kaixo, Alazne naiz, eta gaur kalabaza tostada egingo dizuet. Horretarako hemen ditugu osagaiak, eta lehenik eta behin kalabaza moztu eta labean sartu behar da. Labean, 180 gradutan gutxi gora bera ordu terdi bat egoten da. Eta gero, bukatzerakoan, olako mermeleda bat antzekoa ateratzen da. Urrengo pausa da, ogia txigortu eta gazta krema jarriko dugu banatuta tostada guztian. Tostada honek dakan arrakasta handia da azkenean osagai batzuk direla gozoak eta beste batzuk gaziak. Orduan asketa hau ez dute bezeroek espero eta asko gustatzen zaie. Urrengo pausa da tipula kurruskaria jartzea tostadaren gainean. Honek ematen dio el tokese crunchy beste osagaiak nahiko kremosoa direlako. Tostadak aparte gehiendakan hemen fama azkenean da tortilla patata, eta reposteriare egiten dugu dena etxekoa. Fama handia dakan hemen dira txokolateko kukiak, etxan egindakoa direlako. Ondoren jarriko dugu idiazabal ketua gazta. Eta ezti pixkatxo bat. Erabiltzen ditugun osagaiak saiatzen gera beti kilometro zerokoak izatea, eta ere lasarte herrikoak geralako, hemengo komertziotan ere hor erostea. Oso pozik gaude, bezeroak ez direla bakarrik herrikoak. Azkenean, Donosti, Andoain, beste herritatik jende asko erortzen da gure produktuak dastatzera. Eta bukatzeko, sesamo txuria goitikan. Begiratu, Joseba, zen olako itxurakan gure tostada. Hau edo beste produkturen bat dastatu nahi badezute, badakizuen ora etorri. Kairos lasartera. Agur! Hau paneskak, ze itxura tostada horrek. Ai, ama, Olako gozari batekin ja, mendiako prest, ez da? Ona. Bezarka da handi bat eta jarraitu olako gozarik ematen da olako alaitxuak izaten. Bezarka da handi bat. Beitu hemen, barren horrik ze itxura hartu duen, erreporteia ikusten egon gehan bitartean, desente agurra eman diot eta ardo zurila murriztu da eta berretxikuk ukaldatu dira. Eta hemen guain ingo deuna da, ez negaina gota. Vale. Eta, ez du denbora gehiagi egon behar, Piskat irekitia, pixka goxatzia, kolore pixkat hartzia guztiak, eta aldi berian, ni jungo naiz, kiribiltxua prestatzen, bale? Ja, indetena da, gurina urtu, hemen txezartuet, eta honekin emango jot, brotxatzuakin, txukun jarriko dugu. Eta hemen ja hau pixkat epeldu zaigu, ni hau prestatzea. Eta zuin beharrezuna betu, ja, irekin txiki bat eman digu, eta ingozuna da, kontuz,
Bertan sartu, dena ondo birrindu, eta gero iragatzi ingo dugu, bale? Gio, gatzani pixka gota jet, badi batai da bestiai, hau probatu dugu, eta ondo dago. Eta hau gio, ja, birrinduta gero, ja puntxuan jarriko jo, piper pixkatekin eta gatzakin. Bale, eta esan bezala, hau bateako dugu. Bueno, eta hau, ustartu ezula idazlanak, mendizalek, zuen mendizalia, zera, ez da eskalatzailea. Bai. Ez oso igual jaioa, bai, banabil goraka. Seguru jaioa zehala, seguru baietz. Bueno, eta nundik noe biltzezea, biltzezea 8.000 iten, edo Euskal Herriko txontxorrak, edo gehiago eskalatzea gustatzen zaizu? Biek, txikiterik, mendie guztu izin jata, baina aspaldion, danerako tarterik ez dekot, orduen aukeran eskaletea guztetan jata. Orduen ibilten naz, eguraldiak itxiten dozten neurrien, da nire alaba txiki biek itxiten doztien neurrien, tarteka, harrien. Zenbat urtetxo da eskai alabak? Behaiek ere azten dia, juten mendialdea, eskalatzea? Bai. Nagusiek bost, eta txikiek urte bete. Bostekoak ja aspaldi jantzi zituzen katu oinak eta... Ze ona. Gaina, hain txikiak dianian da, hortik azten tximua bezala dia, Erra ziten du, Bai, dire egurrean, da posik anera, aitetxoaz posik. Hombre, ezin hobe. Bueno, eta nundik noe biltzezea eskalatzen, ze? Hemen, ni ja ditua naiz, ez dakit, 8A, 7B, 5C, ez dakit nuntza biltzan. Nik beti esaten dut gauza bera. Aldala ez dututeko, eta gainotxekoak ez dire hainbeste, ez da horiela hainbeste importa, diot. Garrantzitsuena da, egurre motea, bakotxa bere mailan... Dudi gabe, goxatu... Bardin de kintoetan basabiz, 6etan, 7etan edo 8etan. Zoriontzu basa egiten duzun horretan, Dudi gabe, guantxe zandek egia, guantxe zandek. Hori askotan, gu surfian gertatzen zaigure, bai, batzuk ibiltzen dira, eskeni surfian, eskeni olatu txiki. Askok, aparra bat zuzen hartzen, gehiago goxatzen dute, beste batek egun olatuak hartu baino. Eta ez daigule hori aiztu, ez dakit. Dudi gabe. Niretzat behintzet, ametza beti hobeto eskalatzea. Punto hori horregaz konformetan az. Ondo goxatzia eta etxea osoik iristia, garrantzitsuena. Bai. Eta disfrutetea lagunekaz, kompainiegaz, dana doar bat. Ez diot, polito eskaletan bozu eta gai bazara zeure burue gain dituteko eta aurrera iteko, itzel. Baina ostean, zorionekoa zu. Ontxe momentuen, nire filosofia da munduko eskalatzaik onenetariko batek esaten dauena. Helburue da, heltzea eskalada hormara. Eta hortik aurrera, ja, nahikoa. Oso ona. Zeratik azkenian, historia da bizita honetan, goxat, ez dakit osagik egegi bota eten da, tartal eta txiki hortan sartuko dezaten, baina, bueno, saiatuko naiz. Saiatuko naiz dena ondo iztutzen da bertan sartzen, bai. Egia esan, guantxe esan dezu. Ze garrantzitsua da, goxatzia, lagungiruan jun, amaiketako behar batean man, Osteko zerbezak. Eta gero estiramentu txiki batzukin, da bestia, eta ezin hobe. Akordu politekeroan, etzera. Dudi gabe. Bueno, hemen indeu, ikusi ez simple eta erresa dan. Guain, saiatuko naiz hemen sartzen. Ez pasai sartzen igual punxketa agenduko jot eta listo. Baina ni uste sartuko deula. Hola hasiko naiz, kiribiltzen. Vale. Eta, noiz hasi zinean, bai mendizaletasuna eta idazteko saletasuna uztartzen. Bueno, mendizaletasuna txikitirek datozte, baina idazteana... Esango neuzkizu, ondela 4 urtetik ona, edo hasi nintzela idazten mendien inguruen edo mendiren noala idazten eta 4 urte izango dire. Askotan noperantzako, eta gerora partekatzeko, eta gaur egun Instagramera egoten dudaz igual argazkiek, eta azpien olerki txiki bet. Ona. Bueno, eta zehose utzi dugu, esan dezu sorpresatxo bat zenukala, inbeste gauza dituzula, ez dakit zehose txintxilika utzi dugu, edo? Ez, pentsetan dut, dana atera doztezule, txakurgo zeagaz nahuela, honezkero, eta... Bai, Vale. Bagaituk bi. Bau dena, harrapatu dugu, barroa, hemen ningo deuna da, behitu, pixka puzkatu zait. Ez da, zerretatzen, ikusiko zuela, aberatzean danean, polipolitatzean. Hemen iten deuna bai berriro gurina bota, horrela xe, eta hau badijua labea. Eta ingo deuna da, zeituan, labetikan ateatzen deunian, iragatziko deu bertan, eta guantxe platera eratuko deu. Ze, txitxarre martxan, txitxarre martxan. Bueno, launak, pixkatitxoin, eta guantxe gatoz.
Bueno, lagunak, behitu nola gelditu dan, Kanpotik urruskari eta barruti xamur-xamurra. Eta hemen, piper pixa bota dio, eta hemen txedakau krema, barren gorrina, goxo-goxua. Eo zertako barri jo horrek. Bueno, Carlos, nun topatuko deu, liburuska? Noa jun bergea bere bila? Bueno, oinganik konfiantzasko liburundetan salgai dau, eta gero Durangoko azokan behar aurkeztuko, eta mendi filmean be bai. Bale. Eta nengo ze orduan Durango azokan sinatzeko prest eta dana? Bai, abenduen egongo naz, eta bueno, egun baten poba nahiekaz sinatuten, eta beste egun baten aurkezten liburuen. Ona. Ba, zorionak, eta eskerrik asko olako zerbait hain txukuna itegatik, butzako. Hau beru, epelantzea dago, Baina, bueno, behitu azpitika nola gehatu dan, oain ingo jotena da, behitu, vuelta eman, ja hemen dakat prest, platera eratzeko, eta ingo deuna da, oinarrian, barren gorrin, krema jarri bildurri gabe, horrela xe, bi eta iru goiaraka da eharrak, bale, oain gainen, harri, eundoko pasteltxo egin deuna, ze gauza goxua. Eta nola ez, perezit pixkat. Ba, launak, mi esker horre oteatikan, mi esker Iri Carlos. Olako histori politak itegatik. Jarraitu eskalatzen, jarraitu goxatzen, irakasten, eta Afrikara jun, Ia. Venga, agur lagunak. Agur. Agur.